Kaixo, Marta Elia naiz, eta nire lana oinarritzen da hezkuntza eta artearen bitarteko zerbaitetan. Hezkuntzan lan egiteak lagundu dit estrategia eta metodologia desberdinak garatzen, prozesu parte hartzaileei aurre egiteko momentuan, eta oso pozik nago, landartera gonbidatu naudetelako, ze prozesu hauetan egia da exigenteak direla eta niretzako batzutan gogorrak, azkenean kontrola ez dagoelako zure esku, dagoelako parte hartzaileen esku, ez, eta hurbildu behar zara eta jakin behar duzu entzuten eta jakin behar duzu ikusten, baina ailegatzen zaren lekuetara oso desberdinak dira bakarrik lan egiten duzunean suertatzen diren lanetan baino. Orduan, irrikitan dago, aber zer gertatzen den ikusteko.